Pausu bat eman behar denean, esku bat aldamenean nire zain izatea. Hitz bat esan nahi dudan unean, nire ezintasunean zabaltzen denatea. Gure buruan salto txiki bat, gure munduan salto handi bat da, salto hirukoitz handi bat. Zure pausu bakoitzak gu guztiontzat pausu bat, bizitza anizkoitza zuk emandako pausu bat. Gu guzion bizi poza da, zuk emandako pausu bat, guztion bizi poza da. Bakarrik ez zaudela bidean, ez zurean, ez nirean sentitzen dutzunean. Orain zurean, bihar nirean, izan liteken idean bustitzen zarenean. Gure buruan salto txiki bat, gure munduan salto handi bat da, salto hirukoitz handi bat. Zure pausu bakoitzak gu guztiontzat pausu bat, bizitza anizkoitza zuk emandako pausu bat. Gu guzion bizi poza da, zuk emandako pausu bat, guzion bizi poza da. Pausu bakoitzak gu guztiontzat pausu bat, bizitza anizkoitza zuk emandako pausu bat. Gu guzion bizi poza da, zuk emandako pausu bat, guzion bizi poza da. Guzion bizi poza da. Askotan, behar izan arte, etzera konturatzen ze garrantzitsua den ondoan norbait izatea, benga, aldezu esango dizuna. Edo emaidazu eskua eta jeiki esango dizuna. Edo, benga, beste behin. Edo begira, asko gara, ez zaude bakarrik. Eta zure sentipenak partekatzea, zure kezkak, momentu txarrak, garaipenak. Horregatik oso garrantzitsua da esklerosiaren eta adenkiren berri zabaltzea. Bakarrik ez zaudela jakin eta asko garela laguntzeko prest gaudenak jakitea. Bai, eta askotan laguntzailea dena bera sentitzen da lagundua, horako kasuetan gainera, ezta? Bai. Zenbat irakaspen, zenbait ikasteko daukagun borrokan dabiltzan guzti horien gandik, pauso bat garaipen bat delako. Gure pauso txiki bat, jauzi handi bat izan daiteke. Bizitza bera ere anizkoitza delako.